Gaur egun, gure eguneroko bizitzan, Drive, Instagram edo Twitter bezalako zerbitzuak erabiltzen ditugu. Baina badakizue aplikazio hauetako postak edo mezuak nonbait gorde behar direla. Datu hauek gordetzeko lekuak datazenterrak dira. Datazenterretan zerbitzariak daude, ordenagailu oso ahaltsuak, eta hauen funtzioa datuak biltegiratzea eta kudeatzea da. Hau, haien alderdi positiboa da, baina datazenterren funtzionamendua aurrera emateko behar den energia kantitatea oso handia da. Are gehiago, aktibitate honek 205 terabatio ordu kontsumitzen ditu. Hau da, Estatu Batuen gastu energetikoaren 1,2aren baliokidea. Ikaragarria. Gainera, haren erregaiak ez berriztagarriak izaten dira. Gizakientzat eta planetarentzat onuragarria ez dena. Ziur nago, hainbeste energia behar izatearen zergatian pentsatzen ari zaretela. Bueno, gogoratu behar dugu zerbitzariak makinak direla. Eta makinak berotzerakoan, haien eraginkortasuna galtzen du. Horregatik, elektrizitateaz gain, hozte sistema baten beharra dago. Dagoeneko, Google eta beste enpresa batzuk data center berriak klima hotzetan eraikitzen hasiko dira. Hauen sistemen erabilpenean aurrezteko. Aurreko guztia esan da, eta 2010 eta 2018ko tartean aktibitate konputazionalaren hazkundea bider bost egin dela jakinik, pentsatuko genuke energia kontsumoaren hazkundea parekoa izan dela. Alabaina, haren energia kostua 6% handitu da bakarrik. Energia eraginkortasunaren softwareri esker. Erregai zikinen kontuari itzuliz, zer gertatuko da? Beno, enpresa gehienek haien erregaiak erregai garbiago eta berriztagarriagoengatik ordezkatzen hasi dira. Adibidez, Apple konpainiak bere kontsumoaren 100% energia berriztagarriekin hornitzen dela ziurtatzen du. Eta beste enpresa batzuk hauen urratsak jarraitzen hasi dira. Zer enpresa uste duzu izango dela horrengoa? Utzi zeure iritzia iruzkinetan.